Bueno, antolakuntza desberdinetaz, adibidez, orduko denporatan, haurreskuntza zegoen danak gela baten. Egon ziren haurreskuntza kumeak, eta lehen hezkuntzan zikloka izango zen orduen. Eta orduen antolatzen duzu begiratuta zenbakiak. Ordutik hona zelako evoluzioa okin dugu, eskoliek? Bueno, eskolia handitzen joan da, momentu honetan haurreskuntzan badago ja 3 gela, eta lehen hezkuntza guztia dago banatuta mailaz maila. Nolako harremana dekozu bai ikaslikaz eta irakaslikaz? Eskola txiki baten harremanak direz eskola nagusien total desberdinek. Ezagutzen duzuz ume guztizek. Eskolako ume guztizekin daukazu harremana eta ezagutzen duzuz danak bai abizenez, bai izenez. Hori da, ez dakit, umientzako beste segurtasun bat bai emoten dutzi, hori zuk ezagutzea. Gero, irakaslien artien, irakasle gitxi gara, eta, danok ezagutzen gara. Hori da, hori. Eskola txiki eta handi baten arteko desberdintasunea zein da? Ni eskola handi baten egon naiz, bakarrik behin urte baten. Beti egon naiz eskola txikizetan. Baina, desberdintasuna, umien arteko harremana, euren arteko harremana. Nonora urtetan baduzu umiekin eskolaz kanpo, nagusiak zaintzen dut txikia. Ezer esan gabe. Eta hori da gauza polita eta atentzioa ditzen duen gauza bat. Eta gela batzutan, elkartute dauzenez, txikiak ikesten duen nagusitik. Eta hori bebai erlazioa euren artean da polita. Etorkizunari begire, zelan ikusten zu Urretxindorra? Ez dakit, auton bai badekogu matrikula zeu zergitziago. Eta, mi badago zen, jarraituko dugu. Baina, honino urte askotarako dago eskola. Eta, suposatzen dut, betirako nahi dut egotea. Baina, badeko etorkizune.